Vektoren kombinazio lineala zer den azalduko dugu jarraian. U eta V bi vektore eta A eta B bi zenbaki eman da, AU gehi BV vektorea U eta Vren kombinazio lineala dela esaten da. Bai, AU gehi BV hause beste vektore bat izango da, bai, eta vektore berri hau izango da U eta Vren arteko kombinazio lineala. Adibidez, lau U gehi bi V eta minus bi U gehi V vektoreak U eta Vren kombinazio linealak dira. Vale. Hemen, beltzez, ikusten ditugu, trabalenguaz bat ematen duen honek, azalpen bat badauka, Ordan, hemen, beltzez, ikusten dugu U vektorea eta V vektorea, bai? Bi vektore hauek, osatuko lukete gure oinarria, bai? Hauek izango lirateke gure oinarrizko vektoreak, bai? Vektore hauek biderkatzen badugu U vektoreak kasu honetan lehenengo kombinazio lineala. Lau bider U vektorea gehi bi bider U vektorea izango litzateke lau bider U vektorea. Orduan, U vektorea bider lau, distantzia hau lau aldiz norabide berean. Bat, bi, hiru eta lau. Oraino izango litzateke lau U vektorea, bai? Eta gehi bi V vektore izango litzatek V bider bi, bale? Hauxe guztia, bai? Beraz, bien arteko batura egiteko, badakigu, egiten dugu paralela bat uri goian, eta paralela bat uberekiko hementxe, bai? Beraz, hauze lerro gorri hau, vektore berri gorri hau barkatu, izango litzateke lau U gehi bi V vektorea, bai? Eta lortu dugu beste bi hauen kombinazio batetatik, bai? Horregatik esaten da, lau U gehi bi V vektorea dela U eta Vren kombinazio lineal bat. Bai, bale, beste adibidea zen minus bi U gehi V. Orduan, minus bi U izango litzateke U vektorea bider minus bi, beraz kontrako norantzan eta bikoitza. Minus bat, minus bi, hau litzateke minus bi U. Eta gehi V vektorea, V vektorea hasieran eman digutena, bai? Orduan, batura egiten badugu vektore hau eta honen artean, bai, paralelak eginez, lortzen dugu vektore urdin hau, bai? Minus bi U gehi V vektorea alegia, bai? Bale. Bi vektore baino gehiagoren arteko kombinazio linealak ere egin daitezke. Kasu honetan egin dugu U eta Vren artekoa. Baina egin daiteke A bider U gehi B bider V gehi C bider V bikoitza vektorea, bai? Eta U eta V bi vektorek norabide desberdinak badituzte, kasu honetan, bidean norabide desberdinak dituzte, edozein vektore adierazi daiteke horien kombinazio lineal moduan. Eta kombinazio lineal hau bakarra izango da gainera. Vale? Orduan, edozein vektore nik U eta V eman da, hemen dituen beltza hauek. Marrazten duz beste edozein, eta beti ateral izango ditut beste bi hauen kombinazio lineal moduan, bai, vektore berri hori. Edozein, marrazten dugun vektore, imaginatu, kasualitatez, hau batura da, baina marraztuko bagenu jakin gabe zer, hola, lerro gorri hau, bai, vektore gorri hau. Beti marraztu izango dugu U eta Vren kombinazio lineal moduan ikusi dugu moduan. Bai, orduan, edozein vektore adieraz daiteke bi vektoreen kombinazio lineal moduan. Bai, beti norabide ezberdina badute noski, bai? Eta gainera izango da bakarra kombinazio lineal hau ez du beste inork edukiko, bai? Bakarri vektore gorri honek. Bueno. Hau ikusiko dugu hurrengo urteetan asko erabiltzen dela, guk erabiltzen dugun oinarri ortonormalagatik, eta, bueno, bale, baina momentuz, ulertzea kombinazio lineal bat zer esan nahi duen. Bale, adibidetxo bat ikusi dugun aztertzeko, bai? Demagun ematen digutela U, V eta V bikoitz vektoreak, bai? Bale, orduan galdetzen digute A. U eta V vektoreek norabide bera dute? U eta V vektorek norabide bera. Zer gertatu behar zen bi vektorek norabidea bera egitzeko? Bi vektorek norabidea bera bazuten, koordenatuak proportzionalak izan behar zuten, beraz, X koordenatuen arteko zatiketa minus 5 zati 7 eta Y koordenatuen arteko zatiketa minus 2 zati minus 4, emaitza bera hemen marzuten, eta kasu honetan, ez daukate emaitza bera, beraz, ez dute norabide bera U eta V vektorek, bai? Zer norabide bera zutenean proportzionalak ziren, gogoratzen bazarete. Bale, B, kalkulatu hiru U ken bi V vektoren koordenatuak, bai? Kalkulatuko dugu
U eta V-ren kombinazio lineal hau, bai, azken finean. Orduan, nola egiten da iru U ken bi V? Ba, iru zenbakia bider U vektorea, ba, iru bider U vektorea ken bi bider V vektorea, bai, idatzi dugu. Orain, egin berdera da, iru koordenatu guztiei biderkatu eta minus bi, beste bi koordenatu hauei ere biderkatu, bale? Bale, eta gero azkenengo eragita x koordenatua x koordenatuekin eta minus 12, kasu honetan ken minus lau, ba, gehi lau, minus 8, bale? Hau izango litzateke emaitza, bale. Eta C, kalkulatu zein den haren eta beren balioa AU gehi BV berdin V bikoitza izan dadin. Beraz, AU gehi BV berdin V bikoitz kombinazio linealo. Ba, hau kalkulatu behar dugu, bai? Orduan, badakigu A eta B kalkulatu behar ditugula V bikoitza vektorea emateko, bai? Orduan, idazten dugu A, U vektorea gehi B bider V vektorea berdin V bikoitza. Bale, eragiketak egite ditugu A bider koordenatu hauek eta B bider koordenatu hauek berdin 11 bale? Biderketa egin besterik ez dut egin. Bale, orain jarraian x koordenatuak x koordenatuekin gehitu eta y koordenatuak y koordenatuekin. Beraz, zazpia gehi minus bost B, zazpia ken bost B eta y koordenatuak minus lau A gehi minus bi A minus bi B, ba, minus lau A gehi minus bi B. Berdin, 11. Eta orain, hemen, dakiguna da, bi ekuazio, bai. Zazpia ken bost B, hau, x koordenatua izan beharko litzateke, beraz, 11 hemen behar du. Eta minus lau A ken bi B, honek, y koordenatua denez, 18 eman behar du. Beraz, hortik, bi ekuazio ateratzen dugu, eta sistema hau ebatzita, ondorio estatzen dugu, ak ematen digula minus bi, eta bek minus bost. Beraz, topatu ditugu, zenbat balio behar duten ak eta bek, bai, kombinazio U eta V-ren kombinazio lineal honek V bikoitz hori emateko. Bai, beraz, minus bi U ken bost V-ek emango digu V bikoitza. Bai, zer frogatzen dugunekin? Ba, lehen esan duguna, U eta V bi vektore edukita, esan dugun moduan norabide ezberdina dautela, bai, norabide ezberdina zuten, ditugu bi vektore horiek, bai, beti, beste dozin vektore kasu honetan, V bikoitza, adierazi ahal izan dugu kombinazio lineal honetatik, bai? Hau da, U bider zenbaki bat eta V bider beste zenbaki bat. Bai, kombinazio lineal horretatik lortu dugu hirugarren vektore hau topatzea, bai? Bueno, ba, hau etxek, kombinazio lineala zer zen apurtxo bat, ulertu dezazuen, eta batez ere, jakizue, hurrengo urteetan asko erabiliko duzuen, edo ulertu beharko duzuen, zeo zer dela, bale?